Arratsaldeon guztioi, Portugaleten gara gaurko honetan, asteburu honetan, ligako estropadak hementxe emakumeek atsedena dute, eta bestetik Euskolabel ligako estropadak biak hemen Ibaitzabaleko uretan. Gaur Sestaoko bandera, eta bihar Santurtziko ikurrina. Gaztañazpi jauna, arratsaldeon. Baita zuri ere, Mikel. Bueno, dida batean, ze itxura, alde batetik korrontearen eragina kontuan hartzekoa, eta bestetik haitzea ere bai, ezta? Hori da, itxura ona etortzeko nekez bilatuko dugula gaur baino egun hoberi korrontari dagokionez, zergatik marea puntatik oso gertu eta maria hiletan jokatuko delako, baina haizea atera du, argi, normalean ustera egingo du. Eta bestetik, bigarren puntua, niretzat oso garrantzitsua, Asteleheneko Euskadiko txapelketak guztiz baldintza ditzake gaurko eta biharko estropadak internazionalentzat. Dudari gabe, buruko mina handiak, buru hausteak. Goazen Sara Gandara lankidearen gara, bera beti bezala protagonisten inguruan ibili da, gero ere bai, amaitu bezain azkar haien hitzak zuei eskaintzeko. Arratsaldeon Sara, atzoko parte zorionak eta aurrera. Ikusten txolo guztioi, eta, mentxe gaude, uretan dagoeneko, Bizkaia zubian atzean daukagula, protagonistekin hitz egiteko aukera izan dugu beti bezala, aurretik eta gero ere, hementxe uretan gure ontzionetara igotzeko abagunea izango dute. Haizea aipatu duzu, eta haizea aipatu duzuela esan behar dago, gurean emamotra atera dugula, eta oraintxe bertan 10-etik gorako haizea daukagulako, 10 kilometro orduko haizea daukagula. Ibonek esan berri du, haizeak ustera egingo du eta ikusteko dago, Ibaiko bai gaurko eta bai biharko estropadek zer ekarriko duten. Hoize bera galdetu diegu protagonistei eta hauze, kontatu digutena. Ondarru bat, goguakin etorriana estropa honta, egoera ez da honena nahi genuna bintzat, baina ondo ahi entrenatzen da ilusioakin, da estropa bat ona atatzeigun, horre morala eman da pixkat gora behida jartzeko. Bueno, niko hona ikusi nahi nuke, ondo, bide gazta honetan entrenamentu honak ditugu, baina momentuan ino nahi iztuna esan dit, 3 bat egula, baina baitu, hortik umerko dugu. Beste lagutik umerko dugu, beste bitik, handa hortik ani, korrinta Amerika ez dago, Iruzen txakein azkeneko tandakoak kalma jokatuko duela zekin zenua, korrintik gabe, korrinta txikila dut, eta haitu. Inoke nahi iztegu zaten hori ura bera dijoan iruba, baina hori tokatu zeu, eta hortik inberda. Hay que demostrar, hay que apretar los machos, zaten da bezala. Bueno, gure lana ingo dugu, azkenen justitzait itxasun bezala errekan ere okole biltzea eta gure buruari begira gure lanetea. Bueno, aztu ite zeigu, egia esateko. Nik uste oso egunerokotasun normala amakigula, beti ibilitzan duen bezala sekua, eta ez dugu garrantzi gehiagi ematen, eta ez dugu gehiagi ere horta, ez dugu atentzio gehiagi jartzen ez da. Nik uste egun ez egun nahi gala entrenatzen eta konpetitzen, eta gutzako importantea den goza bakarra, gaurko estropa da. Entrenatzaileen hitzak, hemen goikaldetik beste ikuspegi bat, helikopteroekin ere etorri zen gara, baina dronarekin gara gaurko honetan, eta hori ere zuen mesedetarako izatea nahi dugu, zalantzarik gabe. Dida batean, Ibon Gaztañazpiren eskutik orain, estropa eremuari buruzko xehetasunak, batimetria, korronteak, haitzea, dena. Hauxe, Mikel, gaurko marearen grafiko. Ia ordu bietarako 8 minutu falta zirela, izan da itxas gora eta 8etan itxas bera izango da. Honek zer esan nahi du? Atxaldeak aurrera egin ala, marea puntara hurbilduko garela eta korronteak indarra galduko duela. Eta beste datu esanguratsua horra. Koefizientea 55koa. Beraz, korronteak indar gutxi izango du. Irteragunean, lehenbiziko kaleak 4 metro, 4 kaleak, ondorik ez, beraz, korronte gehiago, lehenbiziko kaleak. Irterago eta 2. eta 3. kaleek hor korronte gehiago izango dute, eta puntu honetan Bizkaia zubipean, ondo nahikoa, 7 metro eta 0,21 metro segunduko indarra izango du korronte. Beste puntu garrantzitsu. Lehenbiziko kaleak eta 4. ia korronterik ez, hortxe, 3. eta 4. minutu inguruan, baina erdiko kaleetan, 2. eta 3. kaleetan, ura gora 0,14 metro segunduko indarrarekin. Beraz, hor izango dira diferentziak. Eta niretzat esanguratsuenak datu hauexek. Lehenbiziko txandatik 3. nola kale guztietan korrontearen indarra jetxiko den. Irtera gunean bezalaxe, oraintxe ikusten ari garen guneetan 3. 4. minutuan eta baita ziabogetan ere. Eta baldintza hauetan iruditzen zait gaurko osagairik garrantzitsuena haizea izan daitekeela. Une honetan haizea zuzen sartzen da ipar-mendebaldetik eta beraz horra datua zuzen
jotzen du, joko du, traineruengan hauek irtera ematen dutenean eta luze osoan zehar. Bueno, ederki, estropadazteko gutxi falta da, jadanik prestari dira hurbiltzen kirolariak. Tida batean berri, eta Donostia 6 puntu dituela, liderra da, Hondarribiak 2 gutxiago, gero Urdaibai eta Orio. 5. tokian Getaria, 2. txanda Kontzia, Kaiku, Zirben eta Lekitzarra, eta ikusi nola diren bekaldekoak. Santurtziko 23, Ondarroak 19, Aresek 16, Kabo da azken tokian 13rekin. Ea nola erreakzionatzen duten aurreko deskalifikazioaren ostean, Orioko goraberaren ostean, Galiziarrek sailkapenaren zuloan bai ditugu. Lehen kaletik arituko da Santurtzi, eta kokatzen diren bitartean agian aurkezteko moduan ere izango gara, eta gaur Santurtziaren artean Eneko González patroilanetan, Pedrosa ere, eraman du 5. tostara, eta 11 erdian Aldani Garzia. Hori da, iruditan ikusten dugun baborra, betikoa esango genuke, aurrekalari aldaketa, Inigo Pelaio gaur, eta Anketik Estriborrean Ruben Alvarez Pedrosa sartu da. Eta Andoni Gartziak eta Txila Bidezek tostak trukatu egin dituzte. Bueno, 2. kaletik Kabo da Cruz arituko da. Albistea gaur, Ankekoa, Istriborretik Javier Saianz izango dela, joan zen denboraldian Santurtzin aritutakoa, eta Benino Lojo Brankaldera biali duela. Hori da, eta niretzat Mikel beste nobedaetako bat, Damian González gaur, arrobikoak, lehenbiziko aldiz estropada jokatuko duela, aurtengo ligan. Ia ez debutatu zuen, beraz, Baskez entrenatzaileak nahi izan du nola baitere indartzu. Bermeoko Luis Gonzálezen anaia gaztea. Hori da, hemen berriz Ares, 2. kaletik. 3 ikutu, Sergio Enrique Rodríguez, 3. tosta baborrean, aurrekalari aldaketa beti bezala Antonio Tejeiro eta Juan Carlos Martínez espalda Estriborrean. Bueno, eta ondaru nobeda da, Eli Solozabal urtebetetze egunean titular bezala kokatu den entrenatzailea, sorionak berari, eta Aitzol Elu ere lesioa gainditu eta lanerako eta ababorretik. Eta hori, Iñaki Rastirentzako oso albiste garrantzitsua, lehenbiziko estropada jokatuko baitu. Aitzol Eluk Errasti Estriborrera pasada, 4. tostara, eta Uga Itzelu 4. tosta Estriborretik 3. etorri da. Bueno, 4 ontziak pronto. Esango nuke aizia indarrak galtzen ari dela, gu etorri ezkeroz. Bai, azken ordu terdi honetan, bai. Hala ere oraindik putz egiten du, Bai. Kilometro orduko. Batez ere, Mikel, kanpo kaldean. Hori da, Santurtzi aldean. Hori da. Abrako uretan. Calle 4, proba. Une honetan, korronteak bera tiratzen die eta haizeak gorantz. Eta indar gehiago izango du orain, haizeak korronteak baino. Bandera txuria gora. Programa, Cabo, Ares, Ondarro, atención. Semaforoa. Bozin ere bai, dena martxan jaun Andreo. Zestaoko 21. bandera dugu jokoan, 7. jardunaldia dugu, eta Euskolabel ligaren lehen erena, bete da, 20 estropada dira guztira, baina bekaldean diren hauentzat, eren bat pasada guztira 18 izango dira. Begira bi epaileak. Kokapena. Bi epaileak ondoa zen, Kabo eta Aresen artean itxasoko epailetako bat, eta bestea Ares eta Ondarruren artean. Hemen beti gertatzen dena, zaindu beharrekoa, asko zaindu beharrekoa. Gaurko baldintzak, alegia korronteak, asarrerak honetan dugu, gaur ona etortzen garenean baino indar gutxiago izango du, hiletan gaudelako, baina nola nahi ere saiatuko dira batera eta bestera jotzen patroia. 44ko koefizientea, aurreko astean ere jardun ginen hori buruz ibon, bihar berriro hemen estropada, nervioi sariko eremua, klasikoa, orduan ere 50ko koefizientea, erabaki ona, bai. Zalantzari gabe, eta alde horretatik, egurra ematea ere tokatzen zaigu. Gogoan du Santurtziko estropada duela 3 urte nola jokatu zen, marea bizietan, marea erdian, eta desastre bat izan zen, garbi izan da, eta arduradunek orduan, oharrak hartu zituzten eta konpondu ziren. Arakaleak, Kabo beretik, Ares beretik, eta Santurtzi begira, Santurtzi, Paorra eta bere patroiaren erabakia, kanala bilatzera, ura bera baito. Alde neurrian aprobetxatu. Gero, ertzera etorriko da,
bere kalearen beste mugara, Portugalete aldera. Kabo eta Santurtzi, segundo bateko errentatxo hartuta, aizea diozu Ibon, 15-16 kilometro. Aize handia dabil, Mikel, eta aize olatu handia, Begira, hor ikeragarrizko enbarazua egiten du, begira, urak arrotuta, aize olatu bizi-bizia, ez du bat ere laguntzen hori, karra dira. Baiko lana zaitasunez bete eta gogortu. Ea ba. Santurtzi Kaboren kalea. Baina tartea ondo zainduz. Santurtzi aipatuta, bi hitz egin beharko ditugu. Kontxako txapelduna, aurten gauzak gaur diren bezala, zainkartze egunean ezin izango dela bertan aritu txartelaren bila, ez? Eta esan diguten ez, Mikel? Zergaitik, izena epez kanpo emateagatik, edo hobeto esan da, epe barruan ez emateagatik. Ez ematearen, eta baina esan diguten ez, beraiek melik ez omentzu zen jaso, Donostiako udaletik, eta bar, eta hortxe eta biltzala, borrokan. Bai, baduten nolabait araudian markatutako ate bat, ez baita zirrikitua, ate bat, bilatzeko aukera bat, eta da antolaketak baduela eskubidea, kluben palmaresa eta ikusirik, goraberaren bat denean, edo bestelako arrazoiengatik, gonbidapen bat luzatzeko. Eta hori, antolaketaren eskumena da. Beraz, horixe izan zitekeen, behar bada, une honetan, Santurtziarrek duten bide bakarra, hori da. Egundo txapelduna, naiz eta aurtengo Santurtzi joan zen denboraldikoa ez izan, lehiaketatik kanpo geratzea ez da oso eredugarria. Errua norena den daku ez gara kontu horietan sartuko, bakoitzak bere eginkizuna ditu, bere araudiak eta bar, ez? Gero egia da baita ere, horrako klub batean, zuzendaritza aldaketa denean, eta bar, oso momentu gogorrak bizi izaten direnean. Kasu honetan badakigu. Hiru arazo larriak izan direnean, joan gehiago. Aldaketa hori, zuzendaritza aldaketa ez dela oso eredugarria izan. 4 patroietatik 3 makurtuta doaz, atera kontuak, hor, abra inguru horretan zea ize da bilen. Eta Kabo aurretik kokatu da orain, da Santurtzi eta Ondarroa bi euskaldunak 2 segunduko atzerapenarekin. Bira, belaontzi horiek, eta urgainak. Ea, Ziaboga. Gain gainean dira dagoeneko eta. Kabo aurretik, 80 metro falta direnean, haientzat hau albiste ona izango da. Orain artean dena okertuta baitoa, Kaboko gorrientzat denboraldi honetan. Ea, Ziaboga, bitosta aurretik, zaila, Kabo keño, ez? Zabalar dezatela, gero aizia txirako dieta. Kabo eta 46 Kaborentzat, segundo batera Ares. Santurtzik Ziaboga nire. Bai. Azkarra, begira. Ondarroa baino azkarra batera. Azken postua Ondarruri utzi dio. Bai, oso Ziaboga ona. Kronometraian, 4 eta 49 bientzat, baina gero ez, orain Kabo, maniobra ostean Aresi, segundu bat bi, eta Santurtziren GPS-a, hori jaso gabe, 3 markatzen du, Ondarroa ere bai. Bueno, ontzibateko errentarekin Kabo da Cruz. Askotan dioguna, azkuna izan eta errepikatu ingo du. Ziaboga horrek zer eman dion Santurtziri, berriro, estropadan, sartzeko, estropadan muturrean sartzeko, aukera, 20 segunduan, maniobra honen. Eta moral kokatu du horrak, aurrekalari bezala. Eta begira hemen, nobedadea, Kaboko gorrien artean Saians Anketik eta Benino Lojo historikoa 5. postara eraman du Gustavo Vázquez entregatzailea. Mikel, argi joera, eta joera da. Ze denbora gutxian, Ares eta Ondarroak denbora galtzen ari diren 3. eta 4. kaletik. Tartea zabaldu du Kabo. Kabo da Kurzekoak sinistu ezinik daude. Nola okertu zaizkien gauzak demoraldi honetan, eta zigorra dela, lehenengo 3 segundokoa, gero deskalifikazioa. Bueno, hala ere, oraindikan estropa asko falta dira, denentzat, ez arraunek arte batentzat. Argi Ares, barka Miguel, Ares eta Ondarroa argi, Ondarroa 4. kalean, eta hor oso gertu dira eta. Bueno, Ondarrutarrek hor argi bili beharra dute. Bai. Eta aurten badakigu, urtarrilean epaileek zer esan zuten. Lehenbiziko kaletik doanak,
Eta horrela, esan zuten literalki, nahi duena egiteko aukera dauka. Bere kaletik. Bere kaletik doana, libre da. Eta besteak ermu. Horregatik, Oriokora etorrita, gaur 8 gertatutakoa ikusita, batzuk, Ondarru zer egin dugu ba. Alik eta hobekien bukatzeko saiakera bat. Bere kalea zen eta Ababorrera joan zen, ara eta guztiz ere bukatu zuten, balitza Ababorretik usten. Esan nahi du, kontrolpean edo eraman ziztela maniobra. Gero, 100 metrotan gauza gehiegi gertatu ziren, eta erreakzioak ere, hor itxu egindakoak eta hartutakoak. Minutu erdi batean, gertatu zen dena, minutu erdi batean. Kaborentzat 3 segundoko errenta Santurtziren aurretik, esan daiteke luze hau eta haizea alde dutela behar bada Santurtzirentzat interesgarri izan daitekela, Ares eta Ondarroa bitraineroko atzerapenarekin. Hemen Kaboko gorriak Galiziako txapeldunak esan dezagun bide batez, Galiziako txapelketa astelehenean jokatuko dela Meiran, arratsaldean. Eta Euskal Herrikoa Lekeition goizean 12 aurrera neska eta mutin, emakumeen Euskotren ligarik ez asteburu honetan, baina adibidez liderak Oriokoak etorri dira, ordezkaritza zabal bat ikusi dut. Mutilak animatzera eta estropada ikustera onuntza etorri. Begira, hor 3. eta 4. kalean ikusi dugu elkarren oso gainean, baina bakoitza bere kaletik Ares eta Ondarroa. Eta epaileak ere hortxe daude, ranka osartean zartuta, zaintzen. Berriro esango dut, eta hemen konbita gure ikusleen, Mikel, goranzko luzean, ze denbora gutxian, Ondarroa eta Aresek nola galdu duten. Gauz horiek jartzen hauteni atezuan esan az bezala. Ea zer dagoen. Ares, orain zabaldu egin beharko du. Ikuspegi berri bat eta horretarako galdu, ez da? Antxonaldekoa gure realizadorea eta taldekide osoa lanerako, gogoz, ikuspegi berria zuei eskaintzeko eta hemen helikopterori gabe, donaren laguntza benetan aipagarria. 38 paladan Ares. Baldintza hauek dira palada asko hartzeko oso egokiak, haizearen alde eta korrontoaren kontra. Begira nola zabaldu behar duen, hemendik ondo ikusten da, begira, orain 8aren forma, askotan aipatu izan dugu, orain zabaltzen nola joan behar. Zubitetik pasa, eta lan erditara heldu gabe, Areseko urdinentzat arkikorria piztu da, txanda honetan. Eta sailkapenean ere, Momentu honetan Kabo buruan izan da, egoera kaskarrean, Ferrolterrako urdina. Baina asko falta da, lan erditara ere ez gara heldu. Oso azkar sartu da, Kabo. Azkartxo, A ver. Ondo. Ea Santurtziren ziago, errepikatzen duen. 9:43 Kabo, eta Santurtzi, 2. postuan, sendo. Eta Ondarroa 3. tosta pare bat baditu. Errenta txikia da, baina Galiziaren aurretik dira, Bizkaitar. Eta GPS markatzen diguna orain, Kabok Santurtziri 4, Ondarroari 6, Aresi 7. Beno, orain. Eta Santurtzi begira, nora joan den. Bai, korrontea alde orain, ura beherantz, haizea kontra. Hori da, baldintzak gogorrak, zergatikan. Korrontaren alde doaz, baino, arraunak, uretan sartzen denean, korrontaren kontra joan behar du. Eta arraunak gainean dagoenean, haizearen kontra. Orain, erritmoa jetxe egingo dut, pare bat palada, guztia. Ondarroa eta Aresen artean, hor beste buruka bat. Hemen Ondarrutarrak. Ritmo markatuz, Carrillo eta Irueta. 34 paladan Ondarroa. Eta Santurtzi, bi eta Iru, 35 paladan. Denak ere, eremuaren erdialdea bilar. ¡Vamos ahí sobre hostia! Maria Bera doa, Zirak inguruan dugu, txasbera, Zirak gutxiagotan. Zer den korrontearen kontua, Miguel, ikusten ez dena, eta garai bateko arrantzalek eta hemen dabiltzanek, haiek hemengo berri eta hor dabilenak, ofiziotan eta bezala, ederki daki. ¡Ay, hostia!
¡Eso es! Kaboko gorriak orain konfiantza ¡Es que no quiere ya hartuta, Guindos, ezta? ¡Vamos! ¡Canela! Gaur Duarteren Pico! agindutara. ¡Vamos, Hogeita Anxo! hamasei pala erdian, Va, ese largo de Eta romper. horra ikusten dugu, Ese largo de romper. erdia bilatuz, eremuaren Punta de erdia Mario, bilatuz, Secuaco. zergatikan, Preta ahora. lehiatilan ikusten dugu, Preta. ondorik gehien, Aprieta sakonera y gandieneko húndelos. urak, hortxe Dani. daudelako. ¡Vamos, Isma! ¡Sayans! ¡Anxo! Los cuatro de aquí, ¿eh? ¡Vamos! ¡Sí, que acaba! Etxekoak eta kontraintekoak, orain animatuz. 5 segundo, Kabok Santurtziri. Aitzea 13 kilometrotan dugu, 13 kilometro orduko. Ondarroa eta Ares, irutaineruko atzerapenarekin. Eta gaur iruditzen zait, txanda honetako traineruek nekez onduko dituztela urrengo txandetako denborak. Baldintzak behintzat, okerragoak izango. Begira, Ares bere kaletik, Ondarroa bere kaletik, elkarren gandik gertu, baina ongi. Pinganirotek informazioa jakingo dute, Zuzen, hori da, eta epaila bere tokian. 6 segundo. Momenturik honen hauxe da Kaborentza. Eta Aresek aurre hartu dio branka sartu du Ondarroaren aurretik. Hemen da beste lehia bat. Hogeita hamasei Hirugarren pala da. kaletik Ares, laugarren kaletik Ondarroa, Are taldetik. Nola makurtu den, patroia gaztea. Apustua egiten ari da, gaztearen alde, paurra, Eko González arrobikoa du gainera, eta hori oso garrantzitsua da. Ontzian. Karpintero lehorrean usterako. ¡Más pierna! Hemen kabo, ¡Más! Gaur bai, ¡Más gaur ahora! aurten espero genuen kabori ari da saltzen. Gaur ari da saltzen, lehenengo aldiz, Zazpigaren jardunaldian. Komeri latzak pasa eta ¡Siga gero. acabando! ¡Siga acabando! Argi, ¡Vamos, Robert! Ares Vamos, eta Ondarroa duros. Santurtziren gainera etortzen ari dira, eta azkeneko luzean izango dute aukera, bigarrengoan izan ez dutena, mugitzeko alegia. Mugitzeko, kontuan hartuz Kabo, bigarren kalearen jabea aurretik dala. Eta beste kontua, Mikel, azkeneko estropadetan itxasuan izan dira, baina Santurtzik lanik gehienak eta handienak eta kaskarrenak azkeneko luzean egin ditu. Hori ere bai. Hori objektiboa da. Askotan erori da. Erori. Erori. Itxasuan erortzea eta desarmatzea errazago izaten da, nola nahi ere, eta jende gaztearekin eta bar. 2 segundo baino ez, ore. Kabo joan da. Bai. 150 metro. Kabo da Cruzen errenta aipagarria da, ja dago. Zorrontzeak oraindik asko tiratzen du. Lehenbiziko luzean 4 eta 56 dagoen kontrakoa izearekin, horrek esan edu, oraindik tiro handia daukala horrurak. ¡Ay, Nico! Ea ziagoga. Hemen dator Kabo. ¡Atento! 16koa izeak. ¡Suelta, suelta! 4 eta 49. Ea Santurtzik, ziagoga. Maniobra hasi. Aresek kaskarren. Ares Zabaldu egin da asko. trabestu gabe. Orain ere azkarren, Berri Santurtzi. Bai. Hiru hauen artean Santurtzi Orain hobekin. ere, bai. 15-0 Santurtziarrentzat hartutako denbora. une honetan, Mikel, Ondarroa eta Aresekin duen abantaila, iruditzen zait, kanpoko biziagoetan lortu duenari esker badela behintzat. Oso ongi moldatu dira maniobra horietan. Ares bederatzi segundora. Orain 4 segundo. Bai, 4 segundo eder, haien 4 alde. segundo oso onak ere. Eta izugarrizko burruka, Ondarroa eta Aresen artean, atzetik. Zelkapen nagusian, 10garrena da Ondarroa, azkena ibilita gero, aurreko asteburuan salto ederra eman zuten Goruntz, 3 puntuko errenta du Aresen aurretik eta Kaboren aurretik 6. Eta ur lasaiagotan Santurtzi, 23 punturekin, une honetan Santurtzik jetxiera 10 puntura du, azken postua, eta playoffeko tokia 11garren postu hori 7 puntura. Bada zerbait. Bai. ¡Hay que creérselo, cariño! Garri hori abizu, Goazen Ondarrutarrekin bai. ¡Remamos! ¡La calle hace el resto! ¡Remamos! Baitu. Ara, Iruditzen zait, aurrera joko duela, Larrinaga. ¡Saltao! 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 ¡Morirés para acá! ¡Morirés para acá!
Embarkazioaren sartu dio, ondarroak aresi. Bai. Segundu bat, bi hortxe dabil dantza. Eta orain Ares begira nola datorren, babesaren bilea, korronte gutxiago dagoelako kontra laugarren kalean. Nabarmen dator, raskado. 5 metro baino ez. Ondarroak zer egingo du? Ez du txorakeririk egin, Ez du txorakeririk egin. Baina, enfilazioa etzen gustatzen, Mikel. Zuzendu beharko du. Ez du zuzendu orain irraskadok. Bueno, argi, 3 metro eta geisten. Palen arteko diferentzia hori. 2 metro eta geisten. Orain, bakoitza bere kaletik. Hori da, mugan. Hau da ona. Hau baldin badak irraskadok eta larrinagak baldin badakite, ongi doaz. Noski, horretarako izango duten lehorretik ordezkaria esateko. Mugan gaude, baina ondo, segi. Begira, orain dagoeneko. Baina begira segertatu den bien bitartean. Santurtzik hanka egin du. Santurtzik joan egin da. Bigarren postu horretan. Ara, ubera, Santurtzi zer Kaboren uberan sartu da. Bakarren batek esan du, zergatikan, horratzean, ea saltzen du. Kaboren ontziak usten duen hor, ubera hori, arrasto horretan, garbiago joaten da atzetik datorren trenerua, horrek zurrunbiloa sortzen du, eta atzetik datorrenari distantzia horretan lagundu egiten dio. Piraguismoan ikusten da hori garbi. Turra ikustetik gatoz. Hori da, Mikel, atzetik joatea bezala, eta nabarmen, piraguismoan ikusten da, nola atzetik doanak, aurrekoak ikusten duen nola tuska horretan, baliatu eta gutxiago. Eta ondarroak hautsi du, Aresekin zuen beste lehiare bat, Kabok Santurtziri 7, 13 ondarroa, Ares 9. Oso maniobra oso ona, Santurtzik egindakoa. Oso argia, aurrez landutakoa eta erabakitakoa dudanik. Begira, Kaboko treneruaren ubera deitzen diogu, zuritasuna, orain Ares joango da. Eta Ares orain doa, joan daiteken tokirik txarrenean. Zergatik, uberan sartu gabe, hor ondarruko arraunarien arraunak usten dute zikin hori guztia, irentxe egiten duelako. Santurtziri 7, abiadura berean datoz, maniobran 8koa zen. Zulua, orain 7. Eta berriro ere, Gorantz, 2. eta 4. luzean, lehenbiziko eta 2. kaletik, 2 minutuan, areagotu dute. Diferentzia. Kale sosketak zure alde zerbait ekartzen duenean, hori zukutu egin behar. Landu, behar bada bihar bertan, sortea bestaldera joan gaurako. Eta uneak baliatu. Santurtzi eta ondarroren artean 4 segundu bakarri ditugu. 7, vamos! Ez da bukatu, azken metroetan gara, 1 metro. Zaila izango da, baina argi, han korronte gutxiago dauka, Horregatik. 14. Segundu dira, Eutxiko diola. Kabo da Cruze txanda irabaziko du. Jaun Andreu Kabo albiste izango da. Demoraldi honetan, hor da, Kabo, bai Kabo. Santurtzi 2, Santurtzi bai Sotera, Ondarroa 3, bai ondarrutarrentzat, eta hemen da Ares, bai Ares, 16 segunduko galera, 19:49 Kabok, Santurtziko 20:07, Ondarroak 20 eta 10, Areseko 20 eta 15, iragarkientzat txanda, eta berehala, zelkapen ofiziala, eunenekoak zehaztuta eta protagonistak Sara Gandararen eskutik. Arratsalde on berriz, guztioi, Sestaoko 21. bandera dugu jokoan eta amaitu berria den lehen txandan hauxe izan da zelkapena. Kabo da Cruz Garaile 19 eta 59, Santurtzi 2. 7 segundora, Ondarroa 3. 10, Ares 4. 15 eta Garailekin goaz, Feliz Duarte patroiarekin da eta Sara Gandara lankidea. Halaxe da Mikel eta berari galdetuko diogu. ¿Qué tal la regata? Muy buena, regata muy buena. Un poco exigente, ¿no? Aquí en la ría ya sabemos lo que hay, pero por fin un resultado de ganar la tanda y poder disfrutar algo de la regata, ¿no? Independientemente de lo duro que fuera,
al menos pudimos disfrutar y meter distancia con los rivales, que ya nos iba tocando. ¿Cómo de necesaria era esta victoria, Félix, después de ese inicio de temporada en el que quizás estáis por debajo de lo esperado y también de lo que pasó en Orio la semana pasada? Sí, necesaria era muy necesaria, pero aunque siendo necesaria para nosotros vienes para aquí, vas un poco a favor, ¿no?, de lo que si te toca una calle o la otra, entonces juegas siempre con ese factor, pero tienes que intentar hacer buena la calle buena cuando te toca y algo mejor la mala, ¿no? Entonces tienes que sacarlo adelante como sea y el resultado siempre era necesario. Háblanos sobre las condiciones que os habéis encontrado por esa calle 2. Creo que a mí era la calle que quería desde el principio, siempre lo dije aquí en el club, era la calle que quería, aunque era más factible de la 1 para poder jugar, pero yo creo que salimos para allí con la corriente y para mí beneficiosa. Parabéns, eskerrik asko. Muchas gracias. Pozik da, lasaitu eder hartu du gizonak, baita bere taldekide guztiek ere. Eta, bueno, zelkapenean jadanik 3 puntu jandizkio Aresi, ikusi beharko da, beste norbaitor tartean kokatzen den ala ez, baina Kaborentzat gaur estropada txukuna, egokia, egin izana oso baliotsua izango da. Premiazkoa baitzen, Ibon. Hortik ateratzeko, eta ez dezagunaztu, larun batean ere Orioko estropadan, hortxe zela, azkeneko minutuan. Alrebeskeria ikeragarria, Zierbenako estropada izan zen. Han izan zen, laugarren kaleak eretzion lagundu, eta horixe, Mikel, nahiko esan digu, horrengo korronteak aizeak baino indar gehiago duela. Eta hemen Zierbena berriz. Begira, Zierbena, Mikel, gaur, bi aldaketa estriborrean, Fran Montes eta Urda Xantepala sartu dira, eta Montes hartzen duenean, beste Montes, Ismael Montes, estribortik, Baborrera pasatzen du, gaur patroi, Borja Gomez. Eta gehienetan hemen errekan, Gomez erabiltzen du. Hemen ibiltzeko azer izarra behar delako. Bueno, hemen dugu bestetik Getaria, albizkara gaur entrenatzailea, kanpoan dugula, Ion Larrañaga, berak kanpoan utzi du. Hori da, Jokin Iriak ez hartu da laugarrenean, dela Osekarri dirugarrenera, Josu San Sebastian bosgarrenera, eta beste nobedaetako bat, bueno, Iñaki Uzin sartu da, laugarren tostan, Iraitz Legor buru bosgarrenera eraman da, eta hori bezala, Matxin Etxaniz eta Iker Etxaberen tosta aldaketa. Hirugarren kaletik Kaiku izango dugu, eta Kaikun alde batetik nobedade Adrian Miramon bueltan dela, eta bestetik Barela dugula. Arrobiko mutila partreran eta hori da, estriborrean. Nahiko txukun ari dauka. Adrian Miramon, gizon indartsua bigarren tosta, landan geratu da, lehorrean, eta Baborrean berriro, Beñata Praiz, Baborranketik, Zorin Silbiu bigarren tostara eraman du, eta gaur, Babor espaldan, Solaman Raúl, sartu du Jose Luis Kortak. Bueno, eta lekitxarrak laugarren kaletik, oso posik ez hasiera batean behintzat zozketak emandakoarekin, bueno, nola moldatzen diren, eta hor albistea, Mikel berezi hartu da, ikusten dugula, estriborren, ontzierdian, hau neguko lanak Bermeotarrekin egindakoa. Hori da, laugarren tosta estriborrean, Mikel zuke izan da moduan, Markel Zatika eraman du, tosta bat aurrerago, bosgarrenera, estriborrean sartu den bestea, Aritz Sánchez, eta gero, ohiko movimenduak, Murphy hirugarren tostan, Kepa Arantzamendi, berriro, Baborranketik errepikatzen duena, Peñat Robles. Baina Robles eta Murphy estropadak pilatzen ari dira, Urtueta ere bai, espaldan estriborren, eta hori ona da, klubaren etorkizunari begira. Hemen ditugu, bigarren txandan lehen kaletik Zierbena, bigarrenetik Getari, hirugarrenetik Kaiku, laugarrenetik Lekitxarra, epailen agindutara kokatuta. Lehenbiziko txandan bete eginda logika bat. Ura bera denean, hemen sortzen den logika hori bete egin du, haizeak haize. Bataz besteko indarra haizeak abiadura 15,1 kilometro ordu. Eta itxasberarako ordu bete eta laurden pasatxo falta. Begira Zierbenaren enfilazioa, erdira. Zierbena, Getaria, Kaiku, Lekitxarra, bai, semaforoa berde, eta hortxe dira, bigarren txandako protagonista. Era bat erdira, Borja Gomez, bai. Garbi ekarri ditu gauza. Une honetan, Zierbena eta Kaikuren artean, orain zuzendu behar du, begira enfilazioa, Gomez zuzenduzak, treniru hori. Bai, zuzenduko du. 20 segundotan, 20 segundotan. Eta segi pare. Hor zemat metro daude, hor. Oso gutxi. Oso gutxi, pare bat. Epailea bialiko du. Hor ez daudela, 2 metro. Argi. Ikusi non dauden. Epaileak. Mugimendua, epailea orain edu da. Bai. 2
metro, zeraren, orain nahikoa luke Kaikuko patroiak ikutu bat. Bai, ikutu batekin. Besteari kaltea egiteko. Kalte handia. Horregatik iruditzen zait, aurten zabalduen atea, arriskutik ere baduela. Zer den, Zer den. Zuzu, Juan da, Zierbena, garbi. Hori askotan ikusten dugu, baina iruditzen zait, bueno, apuratu egin du nola baita izateko. Bai, bugaraino eraman du hor hartutako arrisku hori. Egira, zenbat balio duen lehiatilako irudiak. Horrek esaten dugu orain, korronteak oraindik haizeak baino indar dexentek gehiago. Baduela. Hori, Mikel, gaurko koefizientearekin. Pentsa hemen, ur bizitan edo marea erdi batean. Bai. Eunen bueltan, gertatuko balitz, zantxa edera. Bueno, azte honetan honaiz begira, ondarrako estropadan, 89ko koefizienteak eta badira. Han beste korronte batzuk eta izaten dira. Lekitxara 3 segundoko galerarekin. Getaria eta Zierbena aurretik, Kaiku segundu bateko galerarekin. Ea ba. Orain, begira hortxe batimetria, sakonera gehien dagoen lekura, korrontea aprobetxatzera. Irteeran, erditik 11 metroko ondoa genuen, orain 7. Eta alderantziz, ertzetan ur gutxi. Horrozo gutxi. Batipat elmuga aldian eta aretatik. Hori da. Kolgante zuzetik azken balizan. Begira, hor ze zanbulu aldu, ze mugimendu jarraian. Aizolatuak ere egindako mugimenduak. Begira nola mugitzen da. Zierbena, Getaria Zierbena. Eta esan du, kenabege, Borja Gomezek, baina horrela nabigatzea, edo nabega erraztea oso zela. 6:30 al ritmo. Vicky Maris. Ondoi buruzko datuak ematen bere taldekidei. Eta Getaria une honetan, ara, Zierbenaren pare-parean, Kaikuren aurretik. Ara, bi kaleetan, 4 ontziak nola doazen. Lekitxarra bakarrik doa, zerapenarekin. Horren Lekitxarraren gainera kalera, zabaldu egin beharko duelako baliza hartzeko. Bueno, esan dezagun, Lekitxarrentzat, sailkapeneko 8. dira, haientzat ere informazioa zaindu beharrekoa da, orain Trintxerpeko bandera jokoan, K-ligako 8. jardunaldia, eta oraingo San Pedro da, lidera 75 punturekin, Arkotek 78, Zarautzek 76, Berdinak 73. Playoffei begira diot, eta abar. Galizian, gaur ez da estropada, bihar izango da, 5etan Bueun, eta herriko taldea, Bueun da lidera 79 punturekin Galiziako ligan, eta bigarren tokian da Meira 77ekin, Tiranek 72, gero Cabo B, Caboren bigarren kuadrilla, 4. toki. Pare-parean ditugu hirurak, Bai. Esan postura bada, brankaz-branka, horixe brankaz-branka. Lekitxarrako segunduko galera du, eta konparaketan, Lekitxarra orain izango litzateke bitxandetako denborak gurutzatuta apalena. Santurtzik baino 3 segundu gehiago erabiltzen ari da, baina gero asko aldatu da lehenengo txanda, bigarren luzetik aurrera, Santurtzi hobeto moldatu da, eta gogoratu azkenean Ondarroa izan dela 3. da Ares azkena. Eta aurreko txandan ikusi dugu, baliza buelta hartu eta 3. eta batez ere 4. kaletik asko geratu dira. Kaiku buruan. Bai. Kaiku, Gomezek, oraintxe, Gartziak ere bai. Zierbena, joan eginda. Zierbena pasa, bai. 4:45. Korrontearen eraginare bai, Korronteak tira egiten baitu oraindik. Kaikuk 4:45, Aresek aurrez 4:46 markatu du lehen txandan. Markatu, Kabok 4:46, Aresek bat gehiago 4:47, Zierbenak 4:48, Getariak bezalaxe, eta Lekitxarrak 4:52, Santurtzik eta Ondarroak lehen maniobran markatutakoa baino 3 segundu gehiago. Kaiku ondo. Bai, oso ondo, eta gainera kalea irabazi dio Lekitxarrari, eta horrek asko balio du. Harrituta nago, Mikel, pixka, eta esango dizut, etorri garenean, koefizientein bajuarekin, uste nuen, korronteak indar gutxiago izango zuela, dagoen haizearekin, eta ikusten dugu, patroiek darabilten logikarekin, eta nola mugitzen ari diren ikusita,
bete-betean ari da betetzen, hemen, urak beherantz indarra duenean, orduan ematen diren kontuak, erabat oraindik, erabat ari da betetzen. Nahikoa da, ordu bete lehenago beroketara eta irtetzen direnean, pixkat ibiltzia eta entrenatzailearekin bi hitz egin da erabaki hartzeko. Hori da, zerrari da gainentzen oraindik, haizea edo korrontea, garbi ikusten. Oso momentu txarra lekitxarrarentzat, 10 segunduko atzerapenarekin. Kontutan hartu behar da, errespetu osoz esan da, lekitxarraren aurkariak ez direla txanda honetan dituenak, baizik eta lehen txandakoak. Egia da, Getaria igo berria dela, Kaiku ere bai, baina Kaiku sendo bat igo da. Larri bilizen, playoffean sartzeko eta bar, baina gero kortaren agindutara sendotasuna handi erakutsi zuen. Eta orain ere dotoreari dira. Eta Getaria igo berria da, debutaria da hemen, baina Getaria oso denboraldi ona egiten ari da. 6 jardunaldi jokatu dira, eta 7. ere Getaria lehiakor eta indartsu bat ikusten ari gara. Lehenbiziko kaleak orain doailu, ontasunik baldin badu, orain du. Ura bera dela, hor ondorik ez da, 0 kalean, Portugaleta inguruan, Santurtziko pizina horien inguruan, horria ondorik ez dago, korronterik ez, berant, eta eruditzen zait, horixe ari dela baliatzen Zierbena. Hori da, begira. Eta lehen, horixe bera egin du Santurtzik. Hori da. 3 metro palartean, baina ia traineru oso bat. Momentu hontan, 8. litzateke lekitxarra, bitxanda jokoan ditugu, beraz denbora guztiak gurutzatuta, ondarroa, baino 4 gehiago. Eta kontuan hartu gero ondarroak postu bat jandiola, azken luzean, arez. Begira, Zierbena bere kalera sartu da, lehenbiziko kaletik, eta orain, Izagirre gazteak mugitu beharko du. Unax, argi. Getaria, hortxe, mugaraino joan da. Orain lehenbiziko kalean egoni. Zierbenak kalte eragin nahi balio. Getariari, 2 paladan, 6 segundoan lortuko luke. Rirra, eta aurten, epaileek zabaldu duten zera horrekin, horrelako gauzak, albidetzen dira. Begira, Horretarako behar da, esperientzia, eta hor jakin behar da, ze momentutan, arrisku hartu, ze momentutan, segurutik jo. Maniobra nola egin, alegia bat disimulo gehiagorekin, begira, besoa jasota? Badoa Getaria. Badoa Getaria, bai. Eta Kaiku ara, begira, Kaiku, gupi hauei begira, ari gara, baina Kaiku. Kaiku berea egiten ari da. Kaiku areta aldera hurbildu eta hor ari da. Kaiku eta Zierbena eta Kaiku. Begira estribor hori, Mikel, guk dakigun arte, tatuak ezagutu gabe. Pascual, Miramon, Taku, David Camacho, Repeto, bada, Gutierrez Bengoetxea, indartsua, eskarmentu duna eta ofizioa ezagutzen duena. Arraunaren berri, ondotxo duena. Eta beste datu bat ere izan behar da, eta kortak titular bezala kokatu badu, Jaime Lara Andaluziarra, hau Bankomobilean Espainiko txapelduna izan dagoa da, eta goi mailako arrauleria, baina joan zen urtean, KA Ligan, moldatu ezinik eta arazoekin. Baina, negu honetan ez du denborari galdu, ez berak eta ez bere entrenatzaile. Eta beste bat, bere momenturiko honentxuen edo bizitzen ari dena, Zumbeltz da. Bai jauna. Arrobikoa da, aukerak ematen dizkio Jose Luisek. Sulaiman bera ere, hortxe egon kortuz, gero eta estorpada gehiago. Kaiku gorain txarra, norabidea, 8aren formartu behar izan dut. Kami baten kurpilari enduta muga pasatakoa dugu. Bai, ez da hori du historia hori. Ziaboak. Zierbena. Eta 50 segundo bat gehiago Kaikuk eta Getaria. Eta handator lekitxarra. Baina Zierbenak Getariari ez dio kalerik irabazi. Eta horrek zenbat balio duen. Ez dio kalerik irabazi. Erne laner ditan, bekaldean, lekitxarrak 10-0-2 eta lehen txandako apalenak abezek 10-0-0. Hori behintzat errekuperatu beharko luke lekitxarrak, ez? Puntu hori Aresek ematen du azken luzean pixkat behera egin duela eta hortxe dute aukera. Argipalak. Bai, norabidea. Nahiko arriskatzen ari dira. Arriskatzen ari direnez. Begira.
orain, bandera zuria, Bilbao, nik orain urdina atera. Claro, Urrengoak urdina beharko luke, bai. Gomezek ja obeditu beharko. Kaiku bera ere, ara, arrisku bertzen ari de. Ara. Asko dago hor jokoan. Asko dago hor jokoan. Zierbenak segundutxo batera ditu Kaiku. Bai, argi palak. Arrituta geratzen zenbat arriskatzen duten, benetan izango izute. Galtzeko daukaten guztiarekin. Ikusentzuleok, badakitzue, Ibon Gaztainazpi entrenatzailea izan zen, arriskua bazter guztietan ikusten duzu. Bertan banengo bezala, eta intentio txarra ere bai, egia esango dut, hor. Nahi izan ezkero orain, Getariak hor egin dezake, Mikel, txikizioa baino beldurtzeko, Oso urbil, 2 metro terdira ere jetxi da, Nahikoa zintzo badabil, Eizagirre Gaztea. Metro terdi. Noiz atera behar du bandera? Bandera noiz atera, metro bat. Oraintxe, bai? Zu arriskoak hartuta, Hor, xake partida badago, patroien artean. Getariarra lasai. Inere kaletinoa. Kontua da, gaur 8ko irizpidearekin, esate baterako. Zerak, Eizagirre Gazteak, baborrera joezke oraintxe bertan, oraintxe ez, Zierbena bere kalera dolako. Zierbena radoa. Kaleratua gertatuko litzake, Zierbena. Lehenengoz, balak ikututa, 3 segunduko zigorra izango dut. Kalera joan aurretik. Abordatuko balu. Bai, baina lehenengoz 3 segunduko izango litzateke, eta gero etorriko litzateke kasuan, abordaia gertatuko balitz, aurreko astean hori joan gertatu bezala, baina... Begira berriro ere. Hortxe dira berriro. Eta Kaiku badoa, Kaiku badoa. Kaiku hartu ditu, 2 segundo ere. Orain, Zierbena bere kalearen mugan. Eta oraindik zenbait patroiek esaten digute, ez dakitela estropadan, dondoa zen, metro terdi baino ez, eta Zierbena ostera lehenbiziko kalean. Kaiku kontzi bateko errenta hartu. 1 metro... Zoragarria iruditzen ere, zoragarria. Bai, karagarria. Estropada eremu honek, hau aldeko du. Berea du. Ematen dio, nortasun bat, eta beste berotasun bat. Eta arraunlariarentzat jokatzeko eta horrelako saltzak eta... Ekitxarra asko ari da sufritzen. 18 segundoko galera konparaketan, Ares eta Ondarroa baino 9 motelago. 3 traineru atzetik. Azken posturako boleto gehitxo erosi ditu. Honetan lekitxarra. Beno, eta honek guztiak zer baiestatzen digu, Mikel? Oraindik berriro esango dut, korronteak duela hemen indarra, Itxasbera 8 alden izango da, ordu bete baino gehiago falta da, baina oraindik tiro handia duela, indar handia duela, Urlasterra. Eta Kaiku kanka egin du, Ea ba. Hor, konparaketa, begira datoa, Kaiku segundo batean. Hau horrela bukatu eskero, Kaborentzat gaur ikaragarrizko eguna ditzateke. Ikaragarria. Kabo 14 eta 59koa markatu du 3. ziaboga. 4 segundo, Kaiku. Bai. Minutu erdia horixe esan du Izagirrek, beraz, balizetarako kokatzen ari dira. Orain zabaldu egin marko du Bizkaitarrak. Orain bakoitzak maniobra landu behar. 1 metro. Ea ba, gainan ditugu eta... Gaina traineru bateko errentarekin doa, Kaiku. Hala eta guztiz ere, Kabo baino 2 segundo gehiago erabiltzen ari. Eta buelta hartu eta baborrera joko du, pixkanaka. 4. kalean bukatuko du Kaiku, iruditzen zain. Ea baliza, Oskarrek zast. Sestaoko, 21. bandera jokoan. Lehen koste egintzaio Zierbenari, ziago horretan, orain hobea. 15-0 Kaikuk. Orain hobea, baina ateratzen... Eta oso parean Zierbena eta Getaria. Baina ateratzen... Pare-parean. Pare-parean. Eta hemen dator lekitxarra.
Osak, okertu dira hauentzat, sosketatik eta kontzatu ezinik, sufritzen ari dira. 15 eta 20 azken tokian lekitxara. Beraz, hor duzue, 14 eta 59 lehen txandako garailea aurretik. Segundu bat gehiago Kaikuk, Zierbena eta Getaria bostera. Santurtzi 8, bederatzira Ares, ondarroa 10, lekitxarra esan bezala, 21. Maniobra ostean, Kaikuk 4 segundu Zierbena eta Getarian. Kaikuk, txandako lehenak, bigarren luzean, 5 minutu eta 6 segundo behar izan ditu. Aizearen alde, baina korrontaren aurka. Hirugarren luzean, 11 segundo gutxiago. Alegia, oraindik korronteak gehiago. Pero gauza nola dauden ikusita, aurreratu dezakegu, oraindik luzea falta da, 1000 metrotik gora, baina 1100 zehazki, ikusten duzue. Kabok, azken postua utzi egingo duela gaur. Eta Ares kokatuko dela seguruenik azken postua. Gauza berezirik espada. Ez zuten aste hona pasako, Kabo daku zen, boiro inguru hortan. Latza. Han berriz ere, behira. Orain, zer bilatzen duten hemen? Estriborreko bastarra, korronte gutxiago dagoelako. Diferentzia perakunda, Kaikuk orain Zierbenari 2, Getariari 3. Hauxe baita Kaikurentzat, orain Kaikuk txurruka molea harrapatu horretik, areta inguruan, hor korronte gehiago izango du, irudietan ikusten ditugun bi traineruak baino. Baina gero ez, gero behin bastarra hartzen duenean, 4. kalera joango da Kaiku, eta batez ere Bizkaia zubitik. Azken metrotan, hor ondo gutxiago, korronte gutxiago. Txampan batekin, hori da. Momentuz Kaiku 2 Zierbenari. Getariari 3, ea ba. Aizu Mikel, eta Getaria itxasoan ibiltzen dela. Bai herrion ere. Ibaitza balonetan ere, dotore asko. Bai herrion ere. Bandera atera dio orain, Unai Izagirreri epaileak, Aborrera zuzen dezala. Bai, hor gero baita ere dago, ian, patroien artean zer hitz egin duten. Hori da. Entrenatzaileen artean agian mugara bai, baina lehial. Sailkapenean zer dagoen jokoan. Hori da. Une honetan, Zierbena eta Getarien artean, 4 punto, daudeke. Begira, Kaiku segundo batera. Getaria, Kaiku eta Zierbena, esan dezakegu gauza nola dauden ikusita, ligan 5. postuaren bila doazen. Hori dauen helburua. Hori, sailkapena ikusita, nahiko garbia da. Ez baita gauza berbera, adibidez Getari Berriarentzat 5. bukatzea, ikaragarria litzateke. Kaikurentzat ere bai, nahiko handia da, koroa irabazea, 3 liga, baina... Jose Luis atzean, Beti bezala. Bai. Baina, besta aldera. Eta orain normalna da Kaiku, Zierbenari bat eta Getariari bi izango dut. Bukaeran, 4-5 bat segundo izatea. Indarrez eta ondo baldin baude, baldintza hobeak dituelako. Kaboren denbora, hobetzeko gai diren ala ez. Begira Zierbena, segundu bakar batera da orain. Ekitxarra goita zazpira, Kaborekin dira, eta txanda honetako aurkariekin, goita 5 galera. Oso urruta. Dotorea estropa da, oso dotorea ere. Ekitxarretzat egun Petrala, azkenak izango dira, horrezko txandan deskalifikaziorik espada, bai. Baina, aurrera egin behar da. Bihar beste estropa dago, hemen bertan, eta agian bihar gauzako hobeto joango dira kale sosketar, eta gero uretan ere bai. Beno, Zierbena Kaikuren gainera, gainera etorri da, Kaikuk batez ere orain izango ditu, baldintza hobea. Azken metro hietan, batez ere orain. Orantxe. Eta Zierbenak ez. Zierbenak korrontea kontra. Ea ba, Jaun Andreo! Segunditxo bat txanda honetan Kaikuk Zierbenari, baina Kaiku orain Kaboren denboratan da, eta azken metro hauetan azkarrena izan daiteke. Kabok elmugan 19-40. Azken metrotan zartua gara, Jaun Andreo. Hor da Kaiku, 70 metro besterik ez. Zierbenare badator ba bizkor. Oso bizkor ere. Bizkor dator. Kaiku da bizkor, Zierbena. Bigarren Kaiku eta 3. Getaria. Nik garbi xamarik uste du. Nik ere bai. Abiadura karri du ontzi horre. Bai. Bueno. Eta begira, konparaketan,
Zierbena eta Kaiku biak sartu dira Kaboren aurretik. 5 eguneneko ematen ditu, Mikel. Bai, 5 eguneneko momentuz. Andalek itxarra. Bai, izuntzara horrek arteko mutilak. Zailkapeneko azken tokira, 8. momentuz. Erreferentzia horrezko txandari begira, bideo finisha zainduko dute eta zuzendu agian, Zierbena momentuz, 19, 58 eta 88, 5 egunen gehiago Kaikuk, 70 egunen gehiago Kabo da Kruzek. Bueno, iragarkietara goaz, eta iragarkien ostean, jaun Andreok, zailkapen ofiziala datu guztiekin, eta protagonisteritza. Muy bien, confiado en mí, Muy bien, equipo. No va con ironía ni nada. Arratsaldeon berriz ere Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, Portugaletetik, Ibaitzabaleko uretan, Sestaoko 21. bandera jokoan. Momentuz denborarik onena Zierbenarena da, 19, 58, 72, 2 egunen gehiago Kaikuk. Hasierako kronometrarian 5 azentartea. Orain, bideo finisarekin zehaztuta, txikiagoa, 2 egunen. 3. Kabo da Cruz, 86 egunen. Beraz, segundu batean 3 ontzi sartu dira. Eta Getaria ate joka, 4. 2 segundora. 5. Santurtzi, 6. Ondarroa, 7. Ares, 8. Lekitxarra, asko galduta, 27 segundora. Aurrera, Sara Gandara, Zierbenako patroiarekin. Borja Gómez, zorionak. Muchas gracias. Bueno, lo primero que me gustaría es que nos hicieras una lectura de esta regata por esa calle 1 que os ha tocado. Bueno, pues al principio estoy seguro que todos querían la calle 1, pero la verdad es que como están los jueces que no te pasan nada, no te deja tanto margen jugar con las calles. Entonces, bueno, quizá hemos arriesgado un poquito de más, sabía que tenía que hacer eso. Una vez que te mandaban corregir, pues hacer lo que sea por corregir, pero dentro de unos márgenes, ¿no? Entonces, bueno, hemos aprovechado la calle 1 lo que se ha podido. Y sí que es verdad que el último largo pues nos la hemos jugado, nos ha dado para ganar justitos, pero nos ha dado para ganar. ¿No crees que has arriesgado demasiado? Bueno, yo creo que lo mismo que ha arriesgado yo, ha arriesgado Getaria, ¿no? Y calculo que la 3 y la 4 hayan ido parecidos. Entonces, sabemos lo que es este campo de regatas. Ahora estoy seguro que en esta tanda van a hacer lo mismo y en la primera habrá pasado igual. Sabemos dónde estamos remando y hasta donde nos dejen habrá que jugar con ello. Bueno, vaya regata más disputada, sufrida, no sé cuál es el adjetivo que podemos usar. En un segundo estáis 3 botes. Sí, la verdad es que veníamos ahí en el último largo, parecía que Kaiku iba a ganar la tanda, sabemos que quizá el último cacho de la 4 corrían. Se nos ha echado Getaria encima y hemos apretado un poquito y nos han dicho que nos hemos puesto a la altura de Kaiku, entonces ya, pues, Cabo estaba en el mismo segundo, pues a cerrar los ojos y que gane el más rápido. Pues muchas gracias, Borja, por atendernos. Nada, a vosotros, y solamente quería mandar un saludo a mi madre que me estará viendo, un beso para ella. Gracias. Gracias a vosotros. Ederki, oazen orain horrezko txanda kontziekin berehala kokatuko dira eta irtera. Lehen kaletik Donostiara, 2. Hondarribia, 3. Bermeo Urdaibai, 4. Orillo. Eta liderra, gogoratu, Donostiarra dela 66 punturekin, Hondarribiak 64, Urdaibai 61 eta Oriok 60. Eta guazen eskifaiak errepasatzera, Donostiarren artean Ababorren nobedaderik ez, eta Istriborren bilakorta ipatu beharko dugu. Bai, 2. tostan, Intxausti gaur lehorrean, Arrieta laugarrenean, Endika López lehorrean, Alejandro Sanjaim ere bai, Narra arte gaur, berelekoan, kontua da, Igor Makazagak bizkarrezura oso ongi egonkortu daukala eta aldaketak tostakoak egiten dituela. Bueno, hemen Mikel Orbañanosen ontzia eta Galder Esponda aurrekalari lanetan. Bai, horixe nobedadea edo, normalean Babor espaldan aritzen den arraunlaria, eta gaur, aurten lehenbiziko aldiz, Eskola Beligan, batitz ondikola, Babor espaldan, Estriborrean Urko Redondo ekarri du, espaldara, Gorostiaga 5. eta gero bestetik mantendu egiten du, Aldai 5. eta Xabi Etxebeste 3. Eta Bermeotarren artean, Iker Portugues, gaur Ababorren 5. tozatik eta berarekin batera, Ojeda, beste arrobikoa, eta noski
ikutzen ez duena, una nue. Hori da, eta esan dezakegu, Koruñan estropada hainonak eta emaitza hainonak lortu zituen 14koari, eutsi egin diola, Iker Zabalak. Halaxe da. Bueno, eta hitz egin dezagun hori buruz, Orion badira eta nobedade batzuk, besteak beste, Jokin Azkonobieta gaztea dugula barruan. Pentsa, badakigu aurtengo Orionek, ze muga dituen, kuadrilla motza, eta begira. Beste gaur Jokin Azkonobieta sartu da, 3. tosta baborrean, Jon Karazo, lehorrean, eta Jon Olaizola, gaur aurrekalari lanetan, kanpo sentzat, atxedenera. Bueno, jokatzeko agindua jaso dute, jadanik patroiek eta arraunlari guztiak badoa zintzu. Gogoratu Palmaresean, Kaikuk 3 aldiz irabazi duela bere bandera, eta Hondarribiak ere bai, beste 3 aldiz Urdaibaik 2 garaipen ditu, eta besteak beste garaipen batekin, Santurtzi, Orio, eta historiko batzuk, San Pedro, Astillero, Tiran, eta marka, estropada ere honetan, Castrorena 2019an, 19 minututik beherakoa, 18, 48, 70. Itxasbegatik oso gertu, eta bigarren txandan gertatu denak, azkenean Kaikuri kosta egintzaio, puska horretan, zakinik kontuak aldatzen ari oteri di. Alegia korronteak eta begira Donostiarraren enfilazioa. Bandera txuria! Eta Orioren ere bai, denak erdira, Semafora Keñukari, korria, bai berdea! Bueno! Horrezko txanda jokoan dugu! Begira Donostiarra nora doan eta Orio nora doan. Ea ba! Arriskuak hartu behar dira, eta hartuko dituzte, Borja Gomezek garbi esan du, guk eta segidean arituko direk ere bai. Bigarren txandan, haizearen batazbestekoa, 14,1 kilometro orduko hori izan da abiadura. Lehenengoan gogoratu, bat gehiago 15,1. Bueno, Urdaibai bere kaletik, Hondarribia ere bai, normala den bezala. Hanka aurretik zartuta, bermeotan. Donostiarra etorri da, bigarren kalera, eta Orio, 3. kalera. 4 ontziak 2 kaleetan. Bueno, momentuz, kontrolpean ematen du dagoela goera. Orain, horre zubitetik pasata, lehen ere hortxe berotu da kontua, Begira, 5 metro azpitik. Hor orain, Urdaibaik hori aurre hartu dio. Donostia eta Hondarribiaren arteko ariari naiz begira. Segundutxo bat aurretik, Hondarribiaren aurretik Urdaibai, ira Donostiara 3 hori jo. Hor duzu GPS-aren informazio guztia beti bezala lehiatik. Urdaibaik irten ona, Oso ona. Urdaibaik aurreko asteburuan puntu garrantzitsua galdu zituen, Donostiarrak 76 ditu, Hondarribiak 74, Urdaibaik 71. Lideraren gandik bostera. Orio, 6. Nola nahi ere, eta emaitza hutsak aztertuta, pasaren igandean 4. kale horretatik, Mikel, pentsa Kaboren estropada, Zierbenak hor baitekoa, esango dugu, eta Urdaibai ere urrutu. Hori gertatzen da, liga batean, egun batean izango duzu aldekoa, eta hurrengoan kontrakoa, eta hortzak iztutu eta alik eta gutxien galdu. Eta begira, Orio dagoeneko 2 minutu pasatxo, 4 segundo galduta, Lekitxarrari ere, horixe pasazaio lehen, 4. kale horretatik. Eta Hondarribiari ere bai. Lekeitio baino segundu bat bizkorrago doa hori jo. Horrek esan nahi du, kalearen egoerak ez duela askori laguntzen. Nabarmena da. Eta une honetan argi, Urdaibaik dagoeneko liderari, Donostiarrari, ontzi bat sartu dio, Eta hori, 2 minutu terdirako askotxo begitatzen zen. Zazpirak eta 4 den dira. Zakigu korrontea lehen txandarekin konparatuta, 4 denera. Gutxiago izango da. Eragin hori, baina Aizea hor da bil, Aizea bere horretan da bil. Gutz egiten jarraitzen du. Zan dugu, lehen txandan batazbesteko 15,1, bigarrengoan 14,1, orain une honetan 13, 14 hor da bil, anemometro. Beste segundo bat Urdaibaik, Arkaiz da hori.
Foru Bizkaia zaharra, Mikel. Bai. Zaharra edo zaharragoa. Herria apalean utzi zuten, lehen asteburua jokatu eta gero, eta uste dut Pixka baterako denboraldia geratuko dela. bukatu arte hor geratuko dela. Bai. Bi segundo, hori gorka da, Aranberri. Segundo bat, bi, Hondarribiari. Donostiarra atzetik irura, Orio bostera. Orain Urdaibai. Orio 11. aritzateke orain zelkapenean, Santurtzi aurreti duelarik, segundo bat azkarra. Orain zabaldu egin behar gainera. Orio 8aren forma hartu behar. Bai. Metro gehiago egin behar. Joan da etorri egin behar da. Ikusiko dugu, a ver, luzean. ¡Solo tocas! ¡Atrás! ¡Atrás! Aranberri. ¡Sigue saltando! ¡Sigue saltando! Hogeita hamasei pala terdi. Urdaibai. ¡Amarra! Argiziaboak. Tarte polita hartu du, Horra, ixe asko da bilo, gaindik, Bai. Begira, mazazpiko izeak, Mikel, un honetan. Begira enfilazioa, hori horrena zabaltzen. Kaiku, lau eta 45 referentzia utzi du hor. Ea esponda, aurrekalari. Bermeok segundo batetan hobetu du Kaikurena. Bai, baina, ateratzen. Lau eta 46 Hondarribiarentzat. Donostiarrak lau eta 47, Oriok lau eta 50. Hor duzu ezerkapena, ikusi. Donostiarra 6. aritzateke, 11. hori jo. Eta Kaiku Hondarribiaren aurretik kokatzen. Gauza garrantzitsu baldik, Urdaibai Orioren kalea ardezak. Kalea irabazi dio, beraz, bueno, bigarren luzio honetan, naiz eta metro gehiago egin, baborrera jo dezake. Zati batean behin, egingo du. Bukaeran nabarmenago. Baina orain iruditzen zait, lehenbiziko kaletik, Donostiarra, eta Donostiarrak usten dion neurrian, Hondarribia hobeto etorri daitezke, Urdaibai bai. Hondarribiak momentuz segundu batera da, baina une batez jan egin dio segundu. Begira, Urdaibaik bere kaleari eusten dio, Begira Urdaibairen jokaldia. Bere luzea, alegia luzea bere kaletik egingo ote du, oso-osoan. Korronteak bere egin duelakoan eta izoa aprobetxatzeko. Bai. Begira, Urdaibai. Begira Urdaibairen erabakia. Ez diago metro bat gehiago egingo, hemen sufrituko diau, 3 minutu. Ziaboga egin behar duzu, gero. Bai. Bazterrera joan, gutxi aprobetzatzeko, gero metro gehiago izteko. Ikusita, bigarren txandan, Kaikuk ez duela batera aprobetxatu. Tekinik ez. Litekena da nekearen lanak ere bere eragina izatea, Kaikuren kasuan. Eta Donostiarra bera ere, bere kalearen onura horiek baliatzen. Luzio honetan urbiltze... Horretan saiatu behar. Bazen Bermeotarrik. Sarri, cuelga y trae. Corremos pánico, dale, largo, atrás. Kaiuen ikuspegia dugu gaur. Bai. Zorioneko gu. Bai. Ari zait gustatzen, batetik bestera mugitzen eta... Bueno. 3:11 segundoan, Orio ere urrutiago ibili da, Lehenbiziko luzean galdu behitu. Bazen ama Guadalupeko ontzira. Giratu non dela etxe beste. Zopadetan bezala. Baina txalda ikosgarren tostara eta etxe beste. 36 paladan Hondarribia. Urdaibai eta Hondarribia. Donostiara urbiltzen. Oso hurbilere. Ez duen askorik espero Urdaibairen maniobra. Oso maniobra ausarta editu zain. Alegia, metro kopuru gutxiago egin edo gehiago ez behintzat, kaleari eutxi, egozkor jarri, eta bandera nahi baldiago, sufrituko goti. Kalearen ababorreko ertzera urbildu bai. Hori bai. Baina gehiago ez. Donostiarra Laura, Ahora. Atrás.
Oso gogorra, ederra doa estropada. Mikel, eta hasirakoan esan duguna, estropada gaur bihar eta etzi. Eta entrenatzaileentzat, arraunlarientzat ere bai noski. Ez guztiek, baina hauek asko txanda honetakoak bai. Argi, Donostiarra 4 segundo galduta. Kritikoa edo, 4-5 segundo. ¡Sal del ataque! Urrutiago ibili da, bai. Eta orain Hondarribia buruan, Lehen biziko aldiz buruan jarri da. Bete hori zailerea, eta! Hemen amunarri! Une honetan, lider izango litzateke, Hondarribi. Donostiarrak liderzan. Bueno, ea ziago horiek, Arraun palak, erabateko simetrian. Zierbenak 9 eta 50, hor duzu jarri. Beste ikuspegi batetik ziago gaur. Espondak paladak gehiago aldu ditu eskarate baino, dotorea. Begira, atzea, Shiba bezala. 9 eta 56. Zeinen ongi ikusi den. Hirugarren luzearen hasieran. Orio balizaren gainera begira. Berdeak ontzierdi bat aurretik. Hirugarren Donostiarra. 6 segundera. Eta hori horrekuperatu da, orain laugarren kronoa. 11-ara, Zierbena eta Kaiku baino betu. Beno, hirugarren luzean orain, biek bilatuko dute estropa eremuaren erdikaldea. Baldintza oso antzekoak. Iruditzen zait gero laugarrengoan, eta estropada dagoen bezala Hondarribiak 7 Donostiarrari, gero lehenbiziko kalera joateko aukera izan dezake, laugarren luzean Hondarribiak, luzea urabaki garria, Ze burruka dagoen, zentimetro guztiak zaintzen ari dira patroia. Buruz burukoa, Mikel, banderaren bila. Hoxe da, bien artean dago jokoa. Donostiarra hortzak estutu eta lidertza babestera. Ez du beste aurkarik orain. Une honetan, hau Joseba Munarriz. Equipo, leno mendikun ninaitu! Espalda buen final! Largo, Largo! Zortzimetrora, baina kontrolpean dago. Segiristen! Patroia lasa ikusten ditu. Bakoitza bere inkizunean. Begira ezin dozen, bitxo favorietan. Azkeneko zenbat, 12 bat urtean, aroa markatzen ari direnak. Ara, begira. Begira, Hondarribia bere kalearen mugan. Mugaraino joan da. 5 metro, 6 metro baino ez. Eta segundo txobat. Baina, ikusi egin beharko dugu Urdeibai azken luzean hartuko duen norabidea. Hondarribiak badaki, bigarren luzean hobeto duen. Bai. Eta laugarrean ere, Donostiarrari kalea irabazi dio, buelta hartu, eta segurazki segituan joango da 0 kalera. Beraz, hori badu. Iruditzen zait, Urdaibaik, hirugarren luze honetan, buskatzen ez badu, arazoak izango dituela. 3 segundo, 4 segundo, bai. Begira, hor bilarrean eta esnukean eta nola aritzen dira, hor bolak boteaz zerarekin, Miguel, lapitzarekin marraztuta bezala, horrela xe daramatepiek ontzia. Baina, benetan xuxen, Benetan xuxen. Pilota automatikoa jarrita bezala xe. Tabiak makur egin da. Begira Orio ere nola sartu da. Donostiarra eta Orioren artean orain, abiadura berak egon kortuta. Biok hanka egin du, kaletik baina orain okatu egin behar, ziago begira. Metro gehiago eta maniobra txarra du. Etxegoienek. Oso polita doa esto. Bikaina. Ea orain aurrako uretan. Lidertzat jokoan, Hondarribiak irabazten badu, lider jarriko da. Eta Urdaibaik irabazten badu, Bermeo izango da hor giltza. Bermeoren kokapena.
Hondarribiak irabazten badu, baina Donostiarra bigarrena bada, eutxi egingo dio Donostiarra. 35 palaterdian Urdaibai. Hase arraunketak, begira, nola bukatzen. Nola lakartzen arraunlariek. Hor nola lakartzen duten arraunlariek. Hori horrentzat, orain kalera. Lan erditan 11 segundora urbildu da, eta orain 17 da. Donostiarra lan erditan 6 orain 10. Ea Ziabogak zenbat markatzen duen, eta ea galde responda Hondarribiko aurrekalariak zenbat eusten dion arraun motzari zabal ateratzen den edo ez. Ara, aspalditik, Gorka, buruz buruko lehi handia eta ikusgarria. A ver. Guk ere askotan ezaten dugu, Bermeotaren indarra, Bermeotaren patioak, berdek ere bai, Bueno, izango ez dira, Gogoan dut joan zen urtean kontxan, bukatu eta gero, zer etzatzuen, zerak, gogoan dut, manesek, gu ere batio aldetik. Bezala ez da ibiltzen, ontzia ez da ibiltzen. Motorra behar da. Gustora, datu eguziko dituzken, Mikel. Ea, sartzen. 2 segundo, hasi aurretik. Sartzen bai, ea, Du dio espondak azkaratek ere bai, ateratzea. Berrogeita bat. Ai. Zenbat, ontzierdi bat. Ontzierdi bat. Aurretik, segundu pare bat. Eta Hondarribia iruditzen segituan joan dela, Donostiarra 11 eta dator hori. Donostiarra, Kaboren. Eta berrogeita 12. Horeitxe. Goitik. Horio 6garren litzateke. 6garren tokira 15-2 Kabotan Gaikuren atzetik. Eta Urdaibaik Hondarribiari 2. Baina horrein, Hondarribia iruditzen segituan joan dela, Hori jakin beharko genuke hori. Lehen Ziabogan bat eterdi edo izan da, Bermeotarren aldekoa. Eta elmugatik pasatzerakoan lan erditan Ziabogaren garaian. Hau ikusi nahi nuen, ikusi nahi genuen, Hondarribiaren jakina da. 0 kalera. Ea Urdaibaik, bigarren luzean bere kaleari eutsi egin dio. Orain, ara, nora dator, bigarrenera. Bai. Ea ba. Bai, batio. Laugarren gora ez. Ea ba. Bai. Bueno, zerbait ikusiko zuten. Segundo bat, errekuperatu du. Hondarribia. Bueno, buruz-buruko igual bilatuko du, Mikel, eta gaizki pentsatzen hasita, orain Urdaibaik lehenbiziko kalea bilatuko balu, eta biak kalez kanpo egongo balira. Ez, Ibon, zeren etzai interesatzen punturik gabe bukatzea gaurko eguna. Biak galtzaile. Biak galtzaile. Beno usten dio Urdaibaik, Bitostako abantaila. Xake partida ederrak ikusten ari gara gaurko honetan. Goin mailako arrauketa jaun Andreok, Ibai Zabaleko uretan. Iar, Santurtziko Ikurrina jokatuko da, 43garrena. Gaur, Sestaoko 21 bandera. 29 pala eskasean. Donostiarra urruti da, 12 segundos. Bai. Donostiaren arriskoa da, hor tartean, beste bakarren basartzea. Ontziak sartzea, eta hortxe kaltea lidertzari begira. Parean dira. Eta bi! Luzean gertatutakoa ari da errepikatzen. Hondarribia, hemen Portugaleteko arroka bazer guztia hauek miatuz. Atrás! Hor karan berrintzuten duzu. Luze nahi du. Non notara bile Hondarribia. Bate dio. Hondarribia buruan jarri da, aurreneko aldiz, Aurreneko aldiz, laugarren luze honetan. Segundu txobat, segundu laurden bat, berdeen alde. Bai, begira, orain minutu batean 2 segundo jan dizkio. 6 metro falta dira orain. Mundu bat. 39 palaterdian Hondarribia. Urdaibairen norabidearekin nago. Orain begira, Mikel, orain laugarrenera, bezala egiten du, gorka. Bilatuko ote du 5. kalea, lehen kaiku bezala. Azkenengo metrotan, baina horremen metro gehiago egiten. Bada, hor urbildu, parean jarri eta ikusi. Bai. Ez deula hemen etekin askorik aterako. Begira, Nola daraman, Amunarrizek neurtuta zenbatera utziko du ba. Hor, molea hori.
Metro terdi? Euskaliak. Urdaibai laugarrenera. Eta hor, korrontea pera doanean, azkeneko metro beak ditu, laugarrenak, aurrenekoak baino, Buruan jarri da, bai. Horrela iristen badira, bandera. Horrela iristen badira, iruditzen zait, Bizkaia Zubitiz, helmugara, baldintza hobeak dituela ura beherantz denean, Urdaibai. Donostiarra 13 segundu 14 ura. Urdaibai eta Hondarribiaren artean dago bandera. Bermeotarrek irabazten badute, ligako 3. izango litzateke. 3. jardunaldia haien alde. Hondarribiak bat irabazia du. Beno, hogei pala da. Hortxe dago ba, Bideo finisha prestatu. Epaimaian danak astoratuta daude. Hondarribiak igo du, Hondarribia mentxe ikusten dut, 43 pala da. Baina, GPS-an ez dago tarterik. Utxian, 1 metro! Hondarribia 43 pala da. Ea ba. Urdaibai ere gora, bandera dio gorkak. Ea ba. Zuti jarri beharko, Bermeo, Hondarribi, Bermeo bigarren. Hondarribik irabazi du. Bideo finisharen zain geratuko gara, baina momentuz 70 eunen. 19-28, Hondarribiak, 19-29, Urdaibai. Donostiarraren denbora, orain txelduta, 17 segundora, 3. 19-56. Eta horiok, Zierbenarena... Onduko du. 28-ra, eutxi egin dio, bihar horrezko txandan. Bihar horrezko txandan izango da Orio, eta zenbakiak dida batean eginda, 76 punturekin izango dira biak. Donostiarra gaur 10 bildu ditu, eta Hondarribiak bigarren garaipena du, eta puntuak 12. Beraz, Irurogeita 16, eta Donostiarrek ere 76. Garaipenetan 2 eta 2. Baina azkeneko garaipena Hondarribiak. Azken garaipena berdena da. Beraz lidertza, bai, baina harrituta nago, pantailan ez du hori jartzen. Pantailan ez du hori jartzen, eta ikusi egin beharko dugu, epaimaitik zera dirazten digute. Bueno, zelkapena jaun Andreok, gaur, bandera, bideo finisha aztertzen ari dira, baina nahiko nabarmena ematen du, Hondarribiak garaile 19-28. Bigarren Urdaibai, 19-29, behin-behineko diferentzia, 70 eunen. 3. Donostiarra 17 segundora. 4. Orio, 28. Hemen da zelkapena. 5. Zierbena. Orio keutxi dio 4. postuari. Bihar horrezko txandan esan dugu. Bai, nahiko egin du bukaera horretan. 6. Kaiku, 7. Kabo, 8. Getaria. Eta Kabok, zelkapeneko azken tokiare utzi dio Aresi. Oraintxe datu guztiak. Santurtzi 9. 10. Ondarroa, 11. Ares, 12. Lekitxarra. Eta 70 eunen momentu zor dago, ez da aldatu, hasierako kronometraia da, ez dakigu bideo finisharekin hori zehaztuta dagoen, momentuz amaieran agertu bezala dago, 70 eunen. Garaipena, estropada handia eginda gero, Hondarribiarentzat, ea diferentzia zenbatean usten dute. Mikel, estropada handia eta denbora kronoa ara, 19 minutu eta 28 segundo, 29 Urdaibai, gaurko giroarekin, gaurko haize honekin, oso aintzat hartzeko moduko iruditzen zait, eta euren maila honenera gerturatzen ari hor dagoela Hondarribia. Hor dagoela Hondarribia. Eta orain bai zuzenduta. Hondarribiak 76, lidertza hartu du. Bigarren Donostiarra 76. 2 jardunaldi dituzte irabazia bakoitzak, baina Hondarribiak irabazi du berdinketa honetan azkenengoa, gaurkoa. 3. Urdaibai, 72, 4 puntuko koska dago hauen artean, eta Orio 4. 79rekin. 7 puntura. 7 puntutan dira, 4 indartsuenak. Getariak eutxi egiten dio, hor zelkapeneko 5. tokiari. 6. Kaiku, 7. Zierbena, 5. posturako beste liga badago. 4. lehen Laura goitik, eta gero hor dago beste liga bat. Eta mailari eusteko beste 3. bat.
Lekitxarak 28, Santurtzik 27, 22rekin Ondarroa, Kabok 19, Aresek 18. Jetxira tokian, Galiziarra. Playoff tokian, Galiziarra. Bai, baina txartelak aldatuta. Orain jetxira postuan Ares dago, eta azken aurrekoa Kabo da Cruz da. Guazen Sara Gandara garaileekin eta liderrekin. Joseba Amunarri zoriona. Eskerrik asko. Bueno, bete gustatzen da, oso gustagarria da irabaztea, ez? Baina, suposatzot, olako berdintasuna dagoenean, asko gehiago, ez? Bai, askoz gehiago. Bai, jakin egun gaur estropa oso lehiakorra izango zela. Ikusita, igual, zenbat eta beran dugu kaletan ezela hainbeste alderik, baina jungera horreta estropa kompleto bat egitera eta azkenen bidea irabazi. Zein izan da gaurko gakoa? Buruaz galtzea. Momentu guztian horregotia, horren, buruaz galtzea, gura arraunketan mantenitzea, eta bira, azkeneneko sprintarako iristeko alden eta indatxona. Zalantzari balego, Batioak badaude Hondarribian, Bai, badaude, batiok. Ematen du ez dagoela, baina jende oso nagor barru. Beira, bestela, azkeneko urtetan zenbat bandera irabazi eta zemaldiz egon gara hor goiran. Banderak, gaur bigarrena, lidertzare bai, osea. Bai, lidertzare bai, bueno, jakinda oso lehiakorra dagoela, puntu gutxitan, oain empatatuta gaude, baina liderra hartu dugula, ez? Bueno, bai burua galdu gabe, hau luzea da, eta guandikan borroka asko egon jaulako estropa bezala. Hau luzea da, eta asteburukaera hau ere, bai, astelenean Euskadiko txapelketa ere badugulako, ez da? Bai, aste luzea da, 3 estropa jarraian, pero bueno, jungera egunez, biharko eguna beste egun bat izango da, alden eta azkarren ibiltzea berriz bihar, saiatuko gara berriz borrokan ibiltzen magera, eta borrokan ibiltzen magera, seguro da hor egon garela. Hori ikusiko dugu bihar. Eskerrik asko eta zorionak osatu. Vale, mi esker. Joseba Amunarri, Josi, gaur estrategia zen oso garrantzitsua, indarra ere bai, jakina, abilezia ere bai, dena, irabazteko dena behar delako, Ibon. Dena behar da, eta... Baina, Hondarribitarrek asmatu dute, eta Urdaibeiren apustua ere, ezin dugu esan, orain, guztiz borobila izan ote den, eta harrituta nago, eta Iker Zabalarekin gustura hitz egitugu. Iruditzen da, eta azkeneko luzean, Mikel, gustora galdetuko nioke. Alegia, aurrena egin du, 3. buelta hartu, eta ikusi dugu Gorka Aranberrik estriborrera bezala egin duela, eta gero berriz, luzerditik aurrera, baborrera bezala, 4. kalearen azken zati horren onura bilatzeko bezala, eta, berari galdetu beharko digu, baina ez dakit, asmatu ote duen, guztiz asmatu ote duen. Eta bien bitartean, ara, Etxegoien, mailota jaztea. Patroi honenaren mailota jaztea. 4. kaletik gaur posta eginda, arraun egitea, hori, Lekitxarrari ere bai, posta egitzeio, itxurari gabe, Ondarroak ere bai, Mikel. Lidertzan Donostiarra dugu, eutxiko dio, zer gaitik, bien arteko burrukan, 4 aldiz aurretik sartu dalako Donostiarra, eta 3 aldiz Hondarribitarra. Beraz, puntotan berdin, baina Donostiarrak eramango duen lastika. Eta gaurko puntotan Amunarrizek 12, patroien zerkapenean, Aranberrik 11, eta bi buruz jarrun gara eta begira. Borja Gomezek 10, Eneko Gonzalezek 9, Etxegoienek 8, Unase Izagirrek 7. Eta zerkapen nagusiragoaz, CaixaBank sariari begira, Etxegoienek mantentzen du errenta, 79, Unase Izagirrek 59, Arkaiz Diazek 58. Gero Gorka Aranberri 56rekin. Oraindik koska dago, baina estropada mordo bat da. Bueno, zulo da, 10 puntu dagoeneko. 10 puntu dira beti. Baina Getariako biak ditugu oraindik aurretik. Gero Arkaiz Diaz Donostiarra, jarraian Aranberri eta Amunarriz eta haue bien artean puntu bakarra da. Beraz, hori jotarra. Patroiaren elastikoarekin badoaz, eta orain, Donostiarrak hurbilduko dira, badatoz, Benedikta aldera joan dira, eta badatoz, eta puntotan berdindurik dira, azkenengoa irabazi du, baina nola jardunaldiak 7 diren, ez da bikoitia, bakoitia da, horko berdinketa hori, aurreko irizpidea da. Gehiagotan sartu da Donostiarra aurretik Hondarribia baino,
Bien arteko konparaketa bat eginda estropada guztietan. Donostiarra horretik sartu. Egun bat gehiago horretik Donostiarra. Naiz eta puntotan berdin, garaipenetan berdin. Eta hor berdin eta palego orduan sartuko litzateke azkeneko... Orduan erabaki horre izango litzateke gaurko. Azkeneko bat. Biharko gunez, adibidez. Gertatuko bat. Baina, orain berdindurik daudenez, bihar ez dira berdindurik izango. Bueno, batida batean, Sara Gandara, Gorka Aranberrirekin dugu. Aurrera. Alaxe da, Mikel, txamponaren bestaldea, ez da, tokatu zaizu gaur, Gorka, ez dakit nola zaudeten? Ez pena puntu horrekin, azkenen banderak bukaeran nire zein digu, eta nik uste nik indako hankasartze bateatikan, eta izorratuta. Baina, bueno, aurreko asteburuan jasotako golpetikan ondo altxagea, mutilak kriston estropain due, gaur teori inorrek etzun nahi kaletikan, eta txapelak etzeko mutilak induen lana. Zeure gain hartu oso, erantzukizuna, ez da? Ze momentutan utxein duzu? Nire gain, behintzat taldeko erabakian gain. Azkenen ikuste ginun korrintiak indarrak altzen nahizula, baina bukerako tramuan bigarrengo largona ikusi dut, Hondarribiak eta Donostik ez dakit horremeste, baina Hondarribiak pixka eta aurri hartu igula. Eta azkenego largona intentzio hori izan, baina metro galtzeik ez genien nien nahi, eta momentuan hartutako erabakiak, zuzenean hartutako erabakiak, azkenen segundu bat o bi oztak izan bat izan dian, bandera bat balio izan digu. Bueno, hau ez da bukatu, beste estropada gehiago daude, eta astelenean Euskadiko txapelketa ere bai? Eta bihar beste estropada dago bertan, eta nik uste dut mutilak indako lanak inda bihar ondo rekuperatuta berriz ekerrako prest etorriko geha. Eskerrik asko hitz egitearren. Eskerrik asko zuei. Pejon de Iola, Aranberri, horixe, naturaltasun osoz, gardentasunez. Horda, liderra Donostiarra 76 punturekin. Horda, Arkaiz Diaz lideraren elastikoarekin. Hondarribiak ere 76, poliki kokatu dago, jan Hondarribia. Hirugarren Urdaibai 72rekin, laugarren Orio 79rekin. Bueno, beste dato bat begiratzen ari naiza, luzez luze, eta badu irakurketa polita. Lehenengo luzean, azkarrena Urdaibai. Hondarribiak, segundo bat eta 25 euren gehiago. Bigarren luzean, azkarrena Hondarribia. Bigarren Urdaibai, bat eta 83. Hirugarrengoan berriz Bermeo azkarrena. Bostero lau, eta hemen, 2 segundu eta 32 euren galdu ditu, Bermeotarrekin kontuak aterata, Hondarribia. Eta azkenengo luzean, Hondarribia bizkorrena. Eta zenbat atera di Urdaibairi? 34. Bai, alegia, beranzkoan Urdaibai azkarrago, goranzkoan Hondarribia, eta iruditzetai Gorka Aranberrik, autokritika oso zintzoa egiteaz gen gauza asko izan dituela bat. Pentsa, Aranberri bezalako patroi batek momentuan ezin igarri korronteak edo haizeak zer duen indar gehiago, eta horren baitan erabakiak hartu behar, unean. Buelta hartu du hirugarrenean, estrigorrera jodu, barka, eta gero baborrera bukaeran, eta, gaur ez dute asmatu, eta asmatu duena Hondarribia, eta gaur bandera astinduko du, estropada da, beti bezala, hauek bere eman egiten dute, normalean, edo bere maila honenetik oso gertu dabiltzak gehienetan. Hortan erregularrak dira, oso azkeneko urte guzti hauetan. Bueno, palmaresean behintzat ez da, berdinketarik hori. Hondarribia gaurkoarekin, 4 ditu. Sestaoko 22 bandera irabazita, 4 garaipen, etxeko arraun elkarteak kaikuk 3, eta Urdaibai 2rekin du. Hor da, arrastada botatzen bere taldekideei, Amunarriz patroia, eta hemen da. Berdea eta beltza. Sestaoko bandera. Joseba Amunarrizen eskutan, jaun Andreo. Burrukarako dira berdeak, Hondarribiarrak, eta gaurko garaipenak auspotuko du, dudarik gabe, Orbañanosek prestatutako taldea. Hondarribia lehiakor bat ikusten ari gara. 6 denboraldi jarraian, bigarren postua bukatuz. Aurreko biak irabazi egin zituen, 2014 eta 2015ean. Eta guztira, 3 garaipen ditu. Eta esango nuke azkeneko urte hauetan, Mikel, Uztailaren 23an, hain ondo kokatua, azkeneko 2 urtetan ez direla egon. Bai, aberiak egin izan dituzte, Galizian eta bar, eta hor daude. Normalki abuztuan gora egiten duen taldea dago. Eta gero, gora arraunak, zorionak Hondarribiarrei, rotazio gutxi haurekin aurten, baina maila ematen.
baina ematen, Baina, nolakoa gainera. lehiakor, eta hortxe da, lehen postuan berdindurik Donostiarrarekin, baina liderra bakarra behar du, eta liderra Donostiarra da. Haundia benetan, bueno ikusi egingo dugu batetik azteko, gaurko garaileen azken minutu hori, azken txampa bikain hori. Bandera eta guztiz hor dira, garaile izan dira, baina ikaragarrizko lehia izan dute, Bermeo Urdaiberik. Istriborreko danak. Egia zuk azkarrazko ikusi du, eta antzeman egiten da, hor barrutik antzematen da, nola altxatu duen bezoa segitzen. 57 pala pasata harrapatu dizkiot bukeran, Mikel. Bere dute, hori, bukaera hori. Bukaera galanta, bukaera zoragarria. Bueno, eta ibilbideak ere aztertu beharko ditugu ba, uste dute prest ditugula, barneliatik hori adirazi didate lankideek, eta azter ditzagun orain ibilbide horiek gaurkoan esan dezakegu, orezko txandan, bestetan ere bai, baina erabaki horak izan dire. Baitu ze bezarka da, Mikel Orbañanos, prestantzaileak, Joseba Amunarriz patroiari. Ze eskontza hona da, bi hauen artean. Begira, hauek ikustea, zoragarria da, baita berotzean ere, begira, nola ekartzen duten. Rodatzen, 16 balan ibiltzen dira. Ez da bat erreza, hain mantzo, hain erritmo txikian joatea. Hor duzu, eskerraldean, gaineru bakoitzak eginik. ¡Otro segundito más! ¡Sal, Sergio! ¡Arranca, Sergio! Hora beratxoren bat. Hain zuzen ez dira joan, Mikel. Hain zuzen. Naita ere ezin da. Naita ere ezin da, hain zuzen. Hor urgai, zeneko luzean. Bueno, horreka handia dagoenean eta bilea zoazenean eta horreko segundu batean jardunda ulergarria da. Patroia zeroi bilatzea, entrenatzaileak ere bai. Entrenatzailea batzuk alako konfiantza dute bere patroiengan, haren bizkarrera botatzen dute, azken erabaki hori, beste batzuk ez. Beste batzuk zoa zara eta kito. Eta beste kontu bat, Mikel, ez baita bater erreza jakitea oraintxe bertan, haizeak edo korronteak gehiago zer tiratzen duen, horrelako egunetan, Eta ez da oraingoxea esan postura, itxasoan edo ibaian gehien dakienak ez dakia ezer, Eta beraz, alde horretatik, esan da esan ari naizena. Igarri ezina izaten da, lehorretik, bestela ezinatek etorriko, estropada emanaldietara, hainbeste, haizeak neurtzekoak eta olatuak neurtzekoak eta korronteak neurtzekoak. Zergatik, bere biziko garrantzia dutelako batetik, eta bestetik, berriro diot, igertzeko eta tankera hartzeko oso zaila izaten delako, hori guztua. Haundia izan da, jaun Andreok, gaur hemen izan dugun estropada, aparta, ikusgarria, gozatu handia hartu dugu, eta bihar beste lehia bat, berriz ere Ibaitzabaleko uretan, eta bihar garai batean nervioizarian erabiltzen zen ibilbidea izango dute, eta hori ere ederra izango da, zuzenean eskainiko dizuegu bihar eguerdia. Eta gaurko lehia, eta oreka, eta alegina txalotu behar dugu, eta egia zen hortik aurrera ezin gehiago eskatu. Besteak beste, garaile handi bat izan dugu, Hondarribia,
Donostiarrak eutsi egin dio lidertzari, eta hori aparta izan da, baita ere, burruka hori, eta garaileak ez daude beti goitik. Behekaldetik ere bai, Ibon, eta gaur Cabo da Cruz, maila apalagoan, noski, baina haientzat oso maila garrantzitsuan, posi joango da, kuadrilla hori, hotelera orain, atxeden hartzera, biharko estropadari begira. Azken posto utzi dutelako, asko kostata, baina utzi dute. Horregatik, eta Mikel, azkeneko estropadako sentsazio negargarri horiek eta arantza hori, kolpetik atera dutelako, eta bestetik, aipatu nahi nuke, beko borroka horretan, beste garaile txobat, horrela esan baditeke, Santurt izan dela. Hemen, etxetik gertu, bihar etxeko estropada, egiten dutena, gaur ere atzean utzi du ondarroa, atzean utzi du Ares, eta aldentzen ari da horretatik. Ares, zuluan ikusten da, ondarroaren sentsazioak ere, ez dira beste urte batekoak, naiz eta gaur iruditzen zaidan kalerik txarrenetik erran egitea tokatu eta mutilak errekuperatu ditu, bat behintzat Aitzol bai, Zabala falta zaio horrendik. Bai, Xabi Zabala falta du. Baina sentsazioak iruditzen zait, eta berriro izango, gaur laugarren kaletik aritu dira, ez da kalerik horrena izan, ez da gutxia hori ere txarrena, izango nuke, nire juskurako, baina sentsazioak ez dira onak, eta lekitxarrak, hauek ere laugarren kaletik, pasaden astean irabazitakoa, igandean, gaur kolpe batetik, atzera pausua egin du, baina lehendik ere bazuten koltxo hilastari ona, eta, hor ere borroka dagoela, alegia. Ibilbidei buruzko alegina ere erakutsi nahi izan dizuegu, hori oso garrantzitsua izan delako gaurko honetan, eta benetan ikusgarria entzun dugu, baita ere Gorka Aranberri, Bermeo Urdaibeiren prestatzailea bera, adierazpenak oso adierazgarriak, oso argigarriak izan dira, eta jatorrak bere aldetik onartuz, behar bada, ez dutela asmatu, eta, batzutan asmatu egiten da, beste batzutan hanka sartzen da, baina hor daude. Eta hori ere bai, laugarren tokian, pixka bat urrutuxiago, baina ohorezko txandan, eta gaur lortu dutena, hau da, ohorezko txandan aritzea biharko egunez ere, asko da, ikusirik nola ibili diren estropadan zen. Hori horren inguruko hausnarketa, nire iruditzen zait gaur kalerik txarrenetik, aritu direla, 4 segundo galdua zituzten, bigarren minutu terdirako, hori batetik, eta gero bestetik, badakigu parrilla justua gorekin dabilela, eta 3 estropadako asteburu baterako, gaur bihartetzi estropadak, saltzamendi nola baitere kudeatu behar izan du. Donostiarrak lidertzari eutsi dio, baina irakurketa beste bat egiten dut. Iruditzen zait, Koruñako estropada batekin batera, gaur, sentsazio horik kezkagarri iztu izango, ezta? Beste aldekoenak gaur erakutsi dituela. Orain arte, gainerako estropat danetan, Bilbon estrenekoan, Donostian, Koruñan egun batean, zerbenan pasaden astean zer esango dugu, Orion, aparteko diztiraz dabil, liderra da. Gaur, kale ona zuen, eta iruditzen zait, kale horri ez diola zerarik atera, zukurik atera. Auskalo, 3 asteburu, 3 estropada ditu, zera honek, eta ez dakegu barrutik eta zer egozten den, eta entrenatzaileentzat benetan da, zaila ematen du, 2 edo 3 jokatu zer izango da, ikeragarria. Beste mundu bada. Asteburuak baski kudeatu ezkero, gerta daiteke, bakarren batek nekea pilatu, eta 15 egunetan 20 egunean, ezin bueltarik ematea. Eta lehen 2 estropadak gaurkoa, eta biharkoa ligari begira dira, baina astelenekoa, Lekition jokatuko den Euskadiko txapelketa, zirte osarte egitekoa da. Egun bakarreko asmatu egin behar da. Metro bateko olatuak izango dira gainera, eta estropada polita ikusiko dugu. Baina aurrez, hemen Ibaitzabaleko uretan, eta Nerbisariaren estropada eremuarekin, hau da, Portugaleteko igerilekuen paretik irten da, onuntza etorri, eta gero, 2 luze, benetan luze. Beraz, horrek ere emango dio grazia biharko lehiari, Santurtziko Ikurriñari. Bestelako estropada bat, toki berean, hemen gauden gune honetatik pixka bat behiraxeago, baina, Mikel, bere tradizioa duen estropada eremua da, garai bateko Nerbio izaria, ongi izan duzuen moduan, horrela jokatzen zen, 2 luze oso motz, 2 oso luze, eta, horrek ere bere mamia izango du, eta, zer izango dugu, sarrerakoan aipatu dut, neronek esan dut, ona etortzeko baldintzarik onenak edo, hauexek zirela, marea hilak, itxasberatik gertu eta bar, baina begira, gaur ere kalek zer eragin izan duten, ia gehienetan bezala, ez da ezagunaztu, itxasoan ere bai, gaur 8 Orion esaterako, beste korronte batek hor da bilenak eta, kirol honek horixe du, alegia hau ez dela igerileku bat, eta hemen osagai biziak daudela. Eta, nik uste dut horrek ere xarma berezia ematen diola. Ederki, Sara Gandara, minutu erdi bat, zuk azken hausnarketa egin eta gure esateko.
Bueno, Mikel, hemen txari gara ja lehorreratzen, eta badakizue Ibaiko estropaetan gertatzen den bezala beti, gauzak gertuago ikusten ditugula, eta oso pozgarria, oso gustagarria izan da Ondarritarren garaipen estu hori gertutu jarraitzea eta txanponaren bestaldean bermeo ikustea, ezta. Edo nolare, zorionak arraunlari denei, ikuskizun bikaina eskaintzen digutelako astebururo, eta bihar, beste bat gehiago, Santurtzin, hantxe izango gara. 12 aurrera, Euskal Telebista zuzenean, eta bien bitartean, Ibon, indarrak hartu, eta biharkoari begira prestatu. Gogoz etorriko gara, Mikel. Pozik! Jarrarte. Bagoaz, gora traineru estropadak, eta ondo bizi.